gaur natura eta komunikazio munduak batu ditugu hemen Gipuzkoa Naturaldiaren bigarren ekitaldi honetan, eta ikusirik zer nolako baditua ditugu, ba ziur gaude hau izango da arkaste izango duen ekitaldi bat, ez. Bueno, helburu nagusia naturaren divulgazioari buruzko gogoeta partikatu bat egitea da, eta ni ziur nago hori lortuko dugula gaur hemen, ez, Tabakaleran.